Gaurkoan kontseilu berezi bat egin dugu, asteartero egiten dugu kontseiluan Foru Aldundian, eta erabaki dugu Pasaiara etortzea Albaolara, bereziki egin nahi genuelako agerraldi bat Gipuzkoako gizartearen aurrean, eta agerraldi horri eman nahi genion solemnitate bat, eta baita ere simbolismo puntsu bat. Oraintxe Xabier Agotekin ari ginen, berak azaldu dugu pixkat modu oso laburrean, nondik norakoa, hemengo untzigintzaren eta baleontzien faktoriaren inguruko historia bat, eta horren titular nagusia izango litzateke 16. mendean Euskaldunak eta Gipuzkoarrak punta-puntan gendela. Garai hartan, punta-puntako teknologia genuen, azkenean ozeanoaren ibilbide guzti hori egiteko barkuak lehenengo aldiz hemen, ez bakarrik gainera Euskal Herrian, ez bakarrik Gipuzkoan, ezik hemen bertan Pasaian gauden lekuan egiten zirelako. Eta hortik dator gure simbolismo hori. Guk uste dugu, hemendik etorkizunari begira, Gipuzkoak eta Euskal Herriak punta-puntako estatus hori har dezan, bere txikitasunean, ubiltasun osoz, baina baita ere apustu berriak eginaz, ezinbestekoa dugula elkarrekin egitea, Gipuzkoar guztiok, eta hor gainera proiektu zehatzak gauzatzea elkarrekin. Hori izango litzateke gaurko komunikazioaren helburu nagusia. Agenda politiko berri bat zabaldu nahi dugu Gipuzkoan, gaurko egunarekin martxan jartzen dugu agenda politiko berri hori. Simbolikoa da, Markelek esan duen bezalaxe hemen ospatu dugun bilera, izan ere Albaolak ordezkatzen du oso ondo iraganaren eta etorkizunaren arteko konexio hori, ez? Nik uste dut nola iragana balorean jarri, nola gure baloreak, gure kapazitateak, gure errekursoak balorean jarri etorkizunerako bultzada berri bat hartzeko, ezta? Eta baita ere, ordezkatzen du bere garaian Gipuzkoak eta oro har Euskal Herriak agian izan zuen bere esperientzi global lehenetariko bat izan zala, ez? Eta gaur egun argi daukaguna da erronkak globalak direla eta mundu globalizatu batean bizi girela. Eta orduan Gipuzkoak partekatzen dituela erronka guzti horiek munduarekin. Eta hor daude, Aldun Nagusiak oso ondo esan duen bezalaxe, aldaketa klimatikoa, edo zartze prozesua, edo iraultza teknologikoa, eta bar, eta bar. Eta guzti horiei esparru lokaletik zein erantzun eman nahi diegun hausnartu dugu, eta erantzun konkretu batzuk aurkitu ditugu, eta horiek dira gaur aurkeztera etorri gerana.